Donostia kun izan, ni ostea zer. Nire taberna batetik, aizpa zeon zeatikan, deitze zein zuten, emate genen joan guk ez nina eta hola, eta neska bihar zutela, eta bueno, nire arajun izan. Lanitea, Donostia. Lanea. Ni Donostian 6 urteo pasaitu dute, alkaldeen etxian, egon izan ni 6 urtean, izaiten, pasaitutan. Baina, etxian gatu zian, gerra bukatuta geho, anaia etorri zan, eta osabak bat hiltzan, osaba bate, anaia kanpuen zala hiltzan, orduan permisu eman zioten, permisua osaba hiltzanean, permisu eman zioten, etortzeko, enterrauko zerian, eta gero han bizitu izan du, naiz, Donostian 6 urtean bizitu izan. Zeiten hon, tabernan lan naiten hon, eta gero lota joten izan, parte zarrian han batean. Bi aizpak egon ginen hor, eta lota joten ginen, ni joten izan lota, bilak joten ginen. Eta gero aizpa nintzen eskondu, eta aizpa eskondu zanean, zerea, orduak joatean izan ni hortikan, aizpa eskondu zaneako, ni etxien izan zatekan, beste aizpa etxekua eskondu zan, eta etxien bihar nun bat, etxien bihar zan bat, eta etxe etorri nintzen ostea. Eta hortzen bizitu naiz ni, etxean, basarrin, anaia eta launtzen, zatik anaia beha bakarkan basarri jakin segitzeko launa bihartzitun, eta anaia zeiteatikan ni etorri nintzen basarrira, ostea, basarrira, anaian zeiteatikan. Anaia ez ustati bakarrik izan inorta. Eta gero beste aizpare etxien basarrien bizizana, uare hil zan, eta aie zeitene, aizpare kontuiten, txekore, bihar zan bat etxian, zeiteko, zatik gana aizpare, bordatzen eta itzezan ua, basarrian lan itezun, eta denetik itezun arraken nire zela, baina giga aparta itzezan, bordatzen aizpare. Eta gero handikan aurrea, aizpa gaxotu zan, eta gaxotu eta egon duzan 3 urtean bizitu zan, zera, normal, baina lan egiteko eta bordatzen daitzeko eta hola bakarrik, bari jozula, horrek zehazun, guengo, gehitzau. Aldatu esan nahi nuke jendia, sartu zala hemen asko, kanpoko goi. Eta hasi ziren etxia egiten, hemen orduan, entzien Franco gintzituen hemen entzun, hau dana poligonoak gintzituen hemen. Eta hor sortu zuen lana harrek, orduan zan hemen lana sortu zana, para la construcción. Eta konstruzioko zehortaten torri zan, kaseren guztek, galleguak eleno sartu zian, aiek eleno, baino eleno ere hemen zauden. Galleguak erra baino eleno ere hemen zian, baino Guatirtxerren, la quinta provincia de Galicia, genuen hau, zatek egin. Baina gaiztera hemen asko sartu zen hemen.